Gaurkoan, osasuntsu eta pozikeko programa honetan elikadura etiketei buruz hitz egingo dugu. Eta horretarako Maite Lazkaro dugu gurekin, erizaina dena, eta berak lagunduko digu gai honetan. Kaixo Maite, zer Itxaso. Orduan, supermerkatura joaten garenean elikadura osasungarri bat eraman nahi dugulako. Nola dakigu produktu bat ona den guretzat ala ez? Nola irakurri etiketa bat edo? Bueno, hau mundu bat da, baina erraza izan daiteke ez. Etiketa begiratzen dugunean, hasteko ekologikoa den edo ez, hori ja esaten digu osasuntsua den edo ez. Produktu ekologikoak ez direnak ez dut esan nahi osasuntsuak ez direnik, baina ekologikoa baldin bada, osasuntsuago da. Claro, kimikoak ez dituzte. Claro, hori da. Batzutan egia da, pixkat garesteak izan daitezkela, ez? Bai, hori egia da. Orduan igual ez dago guztien eskura, baina bueno. Baina hori kontuan izan behar dugu. Vale. Gero ere, etiketan, ateratzen dira gauza pilo bat, baina hor ikusi dezakegu, azukre gehituak, gantzak diren saturatuak, insaturatuak, transgantzak, latxarrenak. Gero ere, batzutan ikusten dugu ABCDE. Hori esan nahi du, A baldin bada oso osasuntsua dela, eta gero jak behera, ez? Regresiboki eta ea izango zen kaltegarria dela. Eta orduan horretan bai fijatu gaitezke. Eta adibidez, zergatik hori azukre gehitu horiek, zergatik dira txarrak guretzako? Azkenean azukre gehituak txarrak dira kaloria hutsuak dituztelako. Ez dute propietaterik. Ez. Eta orduan asko sartzen dira, produktuetan. Batzutan tomatean, ez? Tomatean, edo produktutan, edo zein produktutan. Eta orduan, ez dakit zergatik sartzen diren, supongo, igual zapore gozoagoa hartzeko, baina oso txarrak dira. Saiatu behar gara ekiditen horiek bai. Eta gero baita ere, saiatu dute, 5 osagai baino gutxiagoko produktuak erosi behar ditugula, ez? Bai, hori esaten da. Azkenean, 5 produktu. Gehitzen diren beste hainbat produktu horiek, bai denak edulkorantak eta bar, horiek ez dira onak. Eta orduan, produktu bat bere baseak edo bere oinarriak izango ziren hori, igual dira 5, igual dira 4, igual dira 6, baina hori bai, gutxi. Baditu 20, pixkat arraro, ez? Bai. Eta adibidez, gero ere, kimikoak edo, ez, gehigarri artifizialak daudela, nola jakiten dugu hori? Eguntapiko horiek gehigarri artifizialak dira? Hori da, horiek dira kimikoak tabar, eta bai, edulkorante, ez nahiz aditu honetan, baina bai, kontserbatzaile asko, azkenean produktuak, jate ditugun produktuak badute hori, kontserbatzeko behar dituzte pila bat gauza. Gero azukreak sartzen dituzte gainetik. Horiek badituzte batzutan ez dira agertzen. Eta tala añadidos. Eta uzten dizute hor, eta gero zuk ezakizu zer duen, baina batzutan bai ateratzen dira. Eta zergatik dira txarrak produktu kimiko horiek edo kontserbatzaile, estabilizante edo kimiko horiek guretako? Azkenean, prozesu artifizial batetik datoz, ez dut esan nahi hori txarra denik, baina bai gure organismoarentzat kimikoak ez dira onak. Azkenean, gure organismoaren funtzioa ondo joateko kaltegarriak dira. Bai hormonalki, beste hainbat funtziotan, bai, eragina dute eta ez dira onak. Beraz, oberena da, zure etxean, baratze txiki bat egitea, kimikorik ez sartzea, hori da eraginkorrena, ez? Hori izango zen, onena. Eta adibidez, nerabeta horrendako, nola erakutsi haiei ere etiketa hauek edo aukeraketa egiterakoan pixkat ere jakitea zer ari diren erosten? Nik uste, igual, ezakit ikastolan tabar hori irakasten den, baina bai litzateke igual tailerrak egitea, kolorekin, igual, ez da erraza, zen igual txiki bat joaten da supermerkatura eta igual ezaki begiratzen, baina bai, igual gauza minimo batzuk, ondo egongo litzateke bai irakastea. Adibidez, azukreak,
Gero ere, pues, etiketaren ABCD baldin bada, ona, baldin bada oso txarra. Horrez, izatea hor. Hori adibidez gehituta duela gutxi, ez? Baita ere, hori txikitan ez geneukan horrelakorik, nik uste. Nik uste ez. Nirela produktua ziren basikoagoak. Orain ateratzen dituzte, pues hori, markaje gehiago eta bar. Bai. Bueno, bagoaz gutxinaka baita ere, bizitza errazten identifikazio horretan. Beraz, aldugun heinean, gure baratze eduki ekologikoa eta kimikorik gabe, eta ezin dugunean, supermerkatura joan, eta hori markaje guzti horiek kontuan hartu. Kontuan hartu, bai. Izatea A edo B edo, bueno, eta gero, alba da. Bestea alboa, hori azukrea ez egotea, osai baino gutxiago. Bale. Horrekin geratuko gara, Maite, mila esker. Zori. Hurrengora arte. Aio. Elikadura etiketen ulertzearen garrantzia osasun prebentiboan. Elikadura etiketaren ulermena funtsezkoa da elikagaien aukeraketa osasuntsuago egiteko eta osasun prebentzioan laguntzeko. Etiketa bakoitzak produktuen informazio garrantzitsua ematen du, hala nola kaloria kopurua, gantz, azukre, gatz eta beste mantenugaiak. Ona nola laguntzen duen. Elikagaien nutrizio oinarriak ezagutzea. Etiketak adierazten du produktu bakoitzak zer mantenugai dituen eta zenbat kaloria, gantz, azukre eta gatz duen, aukera osasungarriak egiteko. Gaixotasuna prebenitzen laguntzen du etiketak kontuan hartuta, obesitatea, hipertensio edo diabetes bezalako gaixotasunak saihestu daitezke. Elikadura ohitura osasungarriak sustatzen ditu. Elikagaietan kalitate oneko osagaiak bilatzea eta transgatzak, azukreak edo gehiegizko gatza saihestea errazten du. Elikadura etiketaren ulertzea erabiltzaileren eskura jartzen du informazio egokia eta osasun araua jarraitzeko aukera. Horrela, osasun prebentzioa hobetuz. Bueno, orai, superelikagaiak eta haien onura nutrizionalei buruz hitz egin behar dut. Bueno, superelikagaiak nutrizio eduki oso altua duten elikagaiak dira. Adibidez, antioxidatzailetan oso aberatsak direnak, edo vitaminetan oso aberatsak, edo mineraletan eta osasunerako konposatu erabilgarrietan aberatsak diren elikagaiak dira. Ez dute miraririk egiten, baina bai osasun ona sendotzen eta prebenitzen laguntzen digute. Adibide batzuk jarriko ditut, adibidez txia eta linoaziak, hauek zuntz eta omega-3 gantze azidoetan oso aberatsak dira, eta estetako funtzioa hobetzen dute eta asetasuna ematen digute. Gero ditugu goji ibaiak, hauek C-vitaminan eta antioxidanteetan oso aberatsak dira eta immunitate sistema edo defentsa sistema indartzeko erabilgarriak izaten aldira. Gero espirulina badugu ere bertzaldetik, honek proteina, B-vitamina eta burdina kantitate handietan dute eta bereziki baloratzen da energia falta edo anemia kasuetan. Nik adibidez, txia aziak eta goji aziak hartzen ditut gosaltzeko, tostada integral batean, oliba olio bergina pixka bota eta gero gainetik azi hauek. Erran behar da ez direla funtsezkoak, baina dieta orekatu batean osagarri interesgarriak izaten aldituzte. Superelikagai bat ez da elikadura osasuntsu baten ordezko. Ez ditugu hartu behar bakarrik elikagai hauek, baizik eta elikagai orekatu batean osagarri bezala interesgarriak dira. Oinarrian beti fruta, barazki, zereal integral eta proteina osasuntsuak egon behar dira. Eta superelikagaiak horren osagarri izan daitezke, beti neurrian eta aniztasunean. Superelikagaiek nutriente konzentrazio handiak dituzte, baina miraririk ez dute egiten. Puente de Glúteo Glute Bridge izeneko ariketa. Batez ere, ipurdiko giharrak lantzeko eta iskiotibialak. Horretarako
jarriko gara etxanda, oinak aldaka baina pixka bat zabalago, eta belauna pixka bat irekita. Hemendik egingo duguna da ipurdia. Gora eraman, alineatuz, belaunak, aldaka eta besaburuak. Hemen saiatu gara pentsatzen edo enfokatzen ipurdia estutzea bata bestearen aurka. Ezain beste eramatea gora ipurdia edo arkeatzea lumbarra. Hau ezen egokia izango, egiten duguna da estensioa lumbarrarekin. Eta gune dugu egin estensioa aldakarekin. Horrela izango zen. Eta hau gero, patroi hau kargatzeko askotan erabiltzen da barra. Oso komuna da erabiltzea barra. Barrak hemen aldakantean min ematen du, horregatik jartzen dugu beti akoltxado bat. Zehose jartzen da hemen, batzutan erabiltzen da sentadillako protekziore bat hemen ere, bu jartzen dugu hau normalean. Hemen etxanda, belaunak ipini esan dugun bezala, oinak ondo estabilizatuta, eta hemendik gora eta behera. Gora eta behera. Ariketa oso egokia da bizkarreko mina daukaten pertsonendako, ez delako bat ere peligrosoa edo eta gainera dauka oso rango gutxi dauka, mugimendu oso gutxi dauka, eta dena konzentrikoa dena da indarra egin gora. Eta gara da, nahi bauzu, oso rekordio gutxi duelako. Hemen gora eta behera. Variante bat oso erabilia eta asko ikusten dela, bideoetan da hip thrust dela gauza bera, baina mugikortasuna handitzeko edo mobilitatea handitzeko egingo duguna da sorbaldak altura batean ipintzea. Orduan, mobilitakako rangoa handitu egiten da eta intensitatea altxatu egiten da. Hau izango zen, hemen ipini. Depende ze bankoa daukazun, zailagoa da ipintzea lehenengo ariketa, baina behin jartzen zaila ja ondo, jartzen dituzu eskapulen beheko aldean, eta hemendik behera, bloke eta gora. Ez den egin behar da hau. Esan duguna lehen, bizkarra arkeatu egiten dela. Mantenduko ju bizkarra neutroa, denbora osoan, bizkarra aldea, hor, eta hemen. Orain, dortsala landuko dugu. Dortsala muskulu oso potentea da. Humerotik, aurretik, ateratzen da, eta aldaketaraino heltzen da. Dortsala, tentsio askorekin baldin badago, besoak goruntza egiten ditugunean, gure lumbareak trakzio handia izanen du, holakoa. Ongi baldin badira, besoak igoko ditut eta erraztasuna izanen dut. Orduan, dortsala lantzeko makila erabiliko dugu. Berriz ere, alboan jarriko gara, ezkerra naiz eskuina, eta bi moduan egin dezakegu. Automasajea makilarekin. Dolestu kusina eta axila denbean jarriko dugu makila. Pizkat aurrera edo atzera egin dezakegu. Nabarituko dugu mina. Minutu bat, minutu bi pasatarakoan mugituko dugu makila. Zeren eta 2 minutu pasata erlasatu egin da gure dortsala. Kontuan izan hemen saietzak daudela, eta saietzetan ezin dezakegula makila jarri. Pixka bat gorago jarri behar dugu, bale? Ere bai, axilaren barruan ezin dugu makila jarri. Orduan, axila eta saietzen artean jarriko dugu makila.
lehen da biziko ariketa besoa zuzen izanen da. Min gutxiago izanen dugu. Eta besoa kuxinaren behetikan jartzen badugu, dortsala luzatuko dugu eta luzatu eta masajea egingo diogu batean. Berdin, minutu bat, minutu bi, makilarekin leku berdinean eta gero mugitu pixka bat. Denbora antolatzeaz ari garenean, ez gara bakarrik lana azari, egun osoa azari gara, ez? Zerrutan altxatzen garen, zerrutan oiratzen garen, zeintzuk dira laneko txandak, beste zereginak, eta barnean ere badago aisialdia eta bar, ez? Askotan uzten ditugu gozatzeko diren gauza horiek bakarrik denborarik baldin badaukat, ez? Eta horrek, egiten duena da, ordu kopuru gehiena, lankarga batekin eukitzea, ez? Lana dela, etxeko gauzak egitea, eta bar. Ordutegiak antolatzeaz ari garenean, hortaz ari gara, jakin behar dugu noiz egin behar dugu noiz egin behar dugu noiz egin behar dugu ditugun etxeko gauzak, eta baita aisialdia kontutan hartzea. Horrela, lortzen ditugu helburu gehiago eta sentitzen gara hobeto. Antolatzen baldin bagara ongi edo nahiko ongi, naiz eta askotan gauza gertatu eta ezin ditugun denak egin, baina, printzipio, saiatu hori lortzen, satisfakzio handiagoa izango dugulako eta hobeto sentituko garelako gure buruarekin. Gaur egun modan dagoen hitz bat prokrastinazioa da, ez? Eta zer esan nahi du horrek? Joaten garela gauza batzuk edo gauza importante asko atzeratzen eta azkenean galera handiak izaten ditugula. Ez garelako iristen edo ez dugulako dena egitea lortzen eta bar. Trampa badauka, ez? Askotan prokrastinatzea oso eraginkorra dela. Egiten duzu dena azken momentuan eta lortzen duzu. Baina, gero beste karga dauka eta da horrek sortzen duen estresa. Azkenik, esango nukeena da, zure eguna antolatzeko, zure bizitza antolatzeko, gaur egun milaka hamaika aukera ditugula, agendak, telefonikoak, paperezkoak, aplikazio pila, edo, kontzientzia hartzea gure buruaz eta gure kargetaz eta guk daukagun bizitzaz, eta antolatzea aitzakirik gabe eta atzeratu gabe. Horrek egingo duena da. Bai derrigorrezkoak diren gauza horiek eta baita gozatzeko diren horiek egiteko aukera ukitzea eta bizitzarekin hobeto egotea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.